egia da. Har dezagun hor lekua gutxi dagoela eta... A ber, io. Barkatu. A ber. Hemen bertan. Benetan Maitia pila ikasiko degula, lasai egon. Aizu, zer dezu? Zergatik daudein tristeta horrela gantxita? Kurtsoa errepikatzen daudelako? Eta guk? Ez, lasai. Kurtsoa musutruk izango da? Ez da pentsatu ere, hemen ez dute zero paritzen, diru galanta ordaindu behar dugu. Eta diru laguntzak? Bueno, galditzen baldin badugu, bai. Nola egingo dugu? Eskaira egin behar dugu eta bulegoan Borjak preste egongo da zalantza guztiak argitzeko. Eta etxerako lanak bidaliko dizkigute? Etxeko lanak? Guri etxeko lanak? Ba, ezakit, galdetu beharko genuke, zu, Bartolome? Zuk etxeko lanak egingo dituzu? Zenik ez, Ze uste dut hauek? Euskaldik iratorri, gero etxeko lanak egin eta denbora librea noiz. Ez gara inorren esklaboak, gure bizitza soziala bertan bera utziko dute. Madarikat hauek. Oiba, irakaslea! Arratsaldeon, Borja naiz, zuen irakaslea. Hori tokatu zaigu? Ostras, zorrotzena da. Bolondrez bat? Ni nau. Ez, txorua zaude. Nori menperatzen duzu? Nori, subjuntibo, imperatibo eta dena. Erakutsi. Baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu.